Arratsaldeon lagunok, hemen dago bueltan, oraingo honetan Minecraft eta gau ez egiten ari da, beraz, bueno, hasiko gara lehen bailen, eta, bueno, hemen dago nire mundu kreatiboan bertu zego estenario egin dudan hor. En fin, hemen dago nire mundu kreatiboan, erakusteko egin dudan gauzatxo berritxo bat, bale? Asmatu dudan, ziurazki asmatuta egongo da, baina, bueno, nik nire kontura egin dut neu bakarrik, eta, bueno, erakutsiko dizuet zer den. Bale, hemen ikusten duzu horma atxo bat. Bale, jarri dut blok hau ezberdintzeko argi eta garbi. Orduan nik ematen diot hemen, plof. Aiba, ate bat ireki zaigu. Eta ematen diogu hemen. Txof, eta itxi zaigu atea. Bueno, orduan, zer da, hau da biko ate bat, ate txo bat, bale, hau da daukana, hau guztia. Guk egingo dugu koloretako artillekin ezberdintzeko, bale, izango ditugu, a ber, gauza ez da oso zaila, dekogu hemen bat switch bat, bale, orduan, bat switch bat, dekogu ere T-flip-flop bat, eta gero preston, tonatxoko esango luke bezala, preston, pizkat, baina, no, ez da ezer holan zaila, bale, emango ditugu T-flip-flopetik bi sarbide eta irtera bat. Bale, hori izango da, bizarbide eta irtera bat. Orduan, hartuko ditugu, gutxienez sarbidetarako, irten biderako, bale? Eta momentuz, nik uste dut honekin soberan, bale? Gero ikusiko duzuen ez hemendik nik zurazki beretu behar izango dut, ikusi duzuen ez da ezer ikusten, zurazki beretu beharko dut, ez dakidalako memoriaz zenbat etiketara daude pistoi bakoitza eta bar, bale? Hor beraz ja holan utxeko dut eta gau ez egin zaigu, baina bueno. Orduan hasiko gara mendiko ondotik edo, eta ingo dugu lehenengo gauzatxoa izango da. Bat, bi, hiru, lau, posei, nahi dugu materialako bi bloke, kasu honetan lilko ditut txastona, txastoneko mundu batetan nagolako, eta aurrera egingo duena ez onaino, hemen, hau da, hemen, bat bi eaz nahi zen erratzen, holan, beste biak jarriko ditugu, hori da, hor, perfecto, baterako da, onarte, eta beraz, marko egongo da, hemen. Egongo da, markoa prestatuta. Hori da. Orduan, hau holan, pizkate ja markoa egingo dugu, egin dezakegulako. Bale, holan, tiki-tiki-ti. Ti. Epa, eta, igo. Eta holan, tiki-tiki-tiki-tiki-tiki. Jep. Tiki-tiki-tiki-tiki-tiki-tiki-tiki, plof. Eta, bueno, pizkate honago potako du, gero bat switcha hemen jarriko dugunez. Eskumaldean, jarri dut eskerraldean ere, nahi duzuen tokian. Eta gero hemendik izango dugunez gero hemen teiatua. Lau teiatu janian, jarria erdian eta zu gorutz behira. Zureke jaskuetan zuzara batekin tu, berara etorriko da, eta berriz izango gara, zoriontzu, edo seinerriko jaixetan. Bale, orduan hemendik joango da gero teiatua. Bale, jakin dezazuen. Orduan, zer gehiago beharko dugu? Hemen ikusten duzuen ez beharko dugu harria edo eltzea justo bi pistoi hauen gainera arte. Bale? Beraz, hauek bi gainera eta hauek bi gainera, eta bada espada, holan dut prestatuta, eta ikusiko duzuen ez erliko dut. Eta gero ere beharko dugu, aukenduko dut motutxu baten, eta gero beharko dugu ere ez bait dute txarto gogoratzen, igual ez dute ondo gogoratzen, baliteke hori gertatzea. Oibo! Bale, lasai. Bale, behan ez dara mazer? Nola egin nuen? Oibo, orain Alzheimerra gertu zait bat batean. Halako, bale, aborandoa. Lasaitu zaitezte lagunok, ez da ezer gertatu, bez, momentuz. Orduan piztu jau eri nera egiten diote.
Oibo. Orain txabertan flipatzen nabil, ez dakit ez da nola egin dudan. Oiba la leche. A ver. Baina bekoi ez zaile, be. Oiba la mar. Ikusten duzu, Gertzaile hauei. Bai, baba. Orantxe bertan flipatzen nago. Eta ekoak nola demonta aktibatzen dira? Bueno. Ba. En fin, egiten jarrituko dugu, ez dakiz zeratik hori txertan hauek ere bekoak aktibatzen diren, baina bueno, pop, eskerrik asko, bueno, orain ikasiko dugu ba, zergatik den, ez dakite oso ondo nire memoria, hori da nik deko dan Alzheimerra. Orduan, esaten ari ginena, beharko dugu bat switch bat, bale, bat switcha egingo da, bat switcha bere egitan, bat switcha bug bat da, bale, jakin dezazuen, hemen egingo dugu adibidez, bale, orduan, bat switcha da urrengokoa. Bale, egiten da pistoitxo bat, hemen prestona, hau holan, kaixo. Eta orduan, segertatuko da guk, hemen, osea, bat switcha da bug bat, bale, Minecrafteko bug bat, eta segertatzen da, pistoi bat eta bere diagonalean arri bat jarrita, osea, bloke bat jarrita, aktualizatu egiten da, gero, energia ematen badiogu. Entzun duzuenez, aktualizatu egin da, eta lakentzerakoan berriz aktualizatu egiten da. Oso bug kuriosoa da, eta netan oso erabilgarria. Beraz, backswitcha berko dugu, eta backswitchetik egingo duguna izango da. Repetidore bat jarri, repetidorea energia hartuko du, eta orduan, gero egingo dugu invertertxo pare bat, hori da, bat bloke eta beste bat, onaino heltzeko energia, hau da, jarriko dugu, bat, bloke, beste bat. Vale, invertitu egiten da ikusten duzuen, ez? Hori da antortzen propietate bat, gero ingo dugu polbete bat, eta beste repetidore bat, gero, estatu jatxeko teatzen badugu edo, energia, ona ez, etorrez dadila. Beraz. Bat, bi, bat, eta bi. Vale, orduan, beraz, te flip-flopa, beharko ditugu pistoi hauek, hau fuera, te flip-flopa da egiteko hau beharko dugu, bale? Hemen egongo da, beraz, hau da, holan, bale? Hemen behan egon behar da, hau, eta gero, bloke bat. Hemen bat, bi, hiru, ez badute txarto gogoratzen, ez guztia... Claro, es que menu egin dut bestera, bi bakarrik, txoin. Zute egingo lan, egingo dut horre egin dudan bezala ze. Beraz, horre egin dut, holan. A ber, kauen. Horrein guztia txarto ateratzen. Hala gauzak ditu, holako gauzak egitea. Eta izango da, hemen hau, bloke bat, eta hemen bestea. Bat egongo da beti aktibatuta, eta ez da egongo aktibatuta. Egongo da hau hemen, hau hemen, okenduko dugu momentu baten, eta egingo dugu plof, eta doa holan. Hori da, hemen jarriko dugu, eta hori da te flip-flopa. Beraz, segertatuko da, hau, ez baten zerlatzen, bueno, hori da, hemen nabil guztia saltzen zaiatzen, eta ez nahi zain jakintxua. Bale, hori izango da te flip-flopa, orduan, hemendik
guk egingo duguna izango da, hau, holan dagoenean, aldatu egingo du. Listo, itxelita dago oraintxe bertan, primeran. Orduan, orain zen behar dugu, orain beharko dugu, onagora ekartzea, vale, osea, beraz, gure etxeko horma egongo da hemendik, vale, gutxi gora bera. Gure etxeko horman jarri dezakegu botoi bat, palanka bat, nahi duguna, vale, hemendik egongo litzateke gure etxeko horma, gutxi gora bera. Eskumanen jarri egiten baduzu eskumaldean, eskerran egiten baduzu eskerraldean, vale, nahi bezala. Izango dugu etxeko horma, teiatua, etxeko teiatua, eta gero, behiratzen nua ez dudalako ondo goratzen, egin nuen justo atxo izan zen, bai, atxo ez dut egin nuela, eta ez dut ondo goratzen nola demontla egin nuen. Orduan, hau piztuta dago oraintxe bertan, eta atea itxita dago. Bueno, hori orain ikusiko dugu, komentzen dugun, edo nola, eta bar. Orduan, antortxaren, teflip-flopalen tokian, antortxa dagoen tokian, hau da, hemendik aterako da, hau, bale? Eta hau joango da, hemen tokitaraz, aizuzen ere, behan erdikoetara eta goiko, bale, esan dut, hemen egoliko nuela koloretako artilla eta nago egitzen, hau. Bera, segundutxu bat ematen badidazue, eraberiko ditu hauek, hobeto, zuek ez liatzeko. Tap. Hau hemen, eta hau hemen. Por cierto, hori izan behar du, bale, hor, ondo. Abertzen den tokia moduan, hor egon behar da. Bale, primeran, botoia ere jakin behar dugu beste aldean botoia non jarriko dugun. Eta ona sartu behar da, bedaz, adibidez jarriko dugu hemen. Bale, jarriko dut orain hor kolore honetako artilla guk jakiteko beste aldean non jarri behar dugun botoia edo dena delakoa, bale? Eta orduan, hor joango litzateke botoi bat. Hemen zaude. Fuera. Bala, joango litzateke botoia eta zagatik ez da entzun. Claro, bekoan joan behar delako. Hau aktibatzeko. Bale, beraz, hau joan behar da hemen. Eta orduan, hau aktibatuko dugu. Horregatik lehen jarri dut, bestan daukat, irugarren solairuan, bale? Beraz, hemen ez, baizik eta hemen, botoi hor joango da, eta hau egongo da holan. Eta hau hor. Eta beraz, botoia irugarren solairuan. Osa, hemen eta horren bai. Hori da. Bale, primeran. Hori dago ondo, beraz, funtzionatzen duenez, entzun dugu, funtzionatzen duelako, utxiko dugu, bueno, hau gutxengoa da, funtzionatzen doa, bale. Ondo doa, momentuz, ikusten duzuenez, bale, teflip-flopa funtzionatzen du, bat switcha ere, eta orain hasi barkara gora eta bera eramaten, beraz. Hasiko gara igual, gora eramaten nahi baduzue, bale, gora eramateko hemendik, eta igo behar dugu, bale, hemen bada espada honekin kontaktu ez egiteko holan jarriko dugu, eta horren eraman behar dugu horrar. Egon, bai, hori da. Eraman behar dugu, hemen, eta hemen. Beraz, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, eta orain. Bi aurrera, bat eskumatar, bi aurrera, momentuz, bi aurrera, bat, bi, eta bat alde bakoitzera, xa, ona, eta ona, eta orain, ikusten duzenez, hau ona,
hau ona, eta orain hasiko gara errepetidoreekin. Eskuman, bi, lehenengoa, hau, lehenengokoa, uste dela hirugarren tika, ez baina erratzen, eta hau azkenengora, topera, beraz. Hemen, hau, topera, eta hau, bat, bi, hor, bi. Bale, eta orain, erdian, bi, eta biak lehenengokora. Hau da, bi, eta bat, hori da. Eta eskerraldean, bi, eskumaldean bezara, beraz, bat, bi, hor, eta bat, bi, hiru, hori da. Eta orain, guk hemen ditugunez, gure hauek, gure pistoiak, holan, eta hemendik, erdian geratuko direnez, bien arteko erdian, hau da, hauek bi hemen geratuko direnez, ez bat naiz erratzen, hemen dago, ona aterako dira, hor, ez bat naiz erratzen, hori da, eta ingo dugu ja frogatxo bat, ea horiek izten diren eta bar. Hori da, eta orain, ea... Bale, hau normala da, bale, gertatzea orain bertan, baina ez beldurtu. Iguala baiadura eta bar, dela eta, hori da pizkat erregulatzea. Gero, sardinaz eta ero. Bale, eta orain, beko movida, hau jarriko dugu irtenbide bat denez, jarriko dugu lan, vale? Irtenbidea, gogoratu morea saberdea sarbidea, more irtenbidea, behar dugu beste bat bera doana, ezaktuki pistoiak dauden tokira, eta hemendik joan behar gara, vale? Hau da gure etxeko lurra, izango litzateke, vale? Eta kenduko dugu, olan, eta hemen geratuko dirateke, beraz. Hau lurra izango litzateke, hau kenduko dut, fuera, eta, pum, hau gule lurra litzateke, oza, gule lurra haukoa, hau da bekoa, gule lurra, hemen egongo litzateke, beraz, hau lan, hau fuera, eta inbertitu behar ditugunak dira hauek bi. Bale, hauek bi, hau da, hau eta hau. Hauek bi hemen jarriko direnean, aurrera atarako dira. Bale, eta egin behar duguna da, hauek bi inbertitu. Horretarako, beratuko dut arintxe bertan, zenbatiketara jarri behar ditugu gure hauek. Laurak lehenengokoan. Beraz, orengoa zara, hartzen ditugu gure repetidoreak, eta egon behar dira. Bidea egin dezagun, ireki dezagun, bale? Beraz, hemen gordia bat, bi, hiru, lau, eta usteak tik batera. Eta orain, irten bidea hemendik izango da, bale? Uste dut ez deukala ja errepetidore gehiago. Ez bat nabil txarto. Bale, deko hemen inbertsio bat gertatzen zelako, bale, orduan bat, bi, hiru, inbertsioa eta bi. Beraz, ea zelan doien hau, hemen egin behar dugu bat, bi, hemen inbertsioa, eta hemen bat, bi, hiru. Hori da. Eta orain, teorian, hau joango funtzionatu beharko litzateke ondo. Aber zean geratu den kanpotik, ea ondo itxita geratu den. Itxita geratu den, ikusten duzu ez? Duzu, eta orain, gure blokea hemengokoa da. Gure bloke magikoa. Kendu behar dugu. Horen izango litzateke hau, honen gauza izango litzateke
pizkat elegante jartzea sarrera eta bar, hau ez ikustea, bale, hau tapatuko genuke, hau ere, hemendik itxi ahal izango genuke, adibidez, holan, hau ez litzateke ikusiko, nik switcharekin esango dizueke hor pista jarri edo, cobblestonearekin edo beste zozerrekin, ez liatzeko, bale, hau hortik itxi beharko ahal izango duzue, hau hemendik itxi ahal duzue, bale, holan, baina kontuz, bale, hemen, hau, ez itxi, zergatik, bestela moztuko duzue bidea eta liatuko duzue, eta horregatik ez dizue funtzionatuko sistema hau, beraz, hau, hemengo hau, bloke hau, ez itxi, ez da hau bez, hau da, hemen jarri edo, baina zebez gehiago, orduan, hau hemendik tapatu, bueno, egia esateko ez duzu zergatik tapatu, hor justo, hemen norma bat jartzen baduzue, eta beste aldean, gauza berbera, hemendik tapatu ahal izango duzue, bale, holan, hori da, hor, perfecto, eta listo, hau dagoa gure etxeko ate sekretua, jarriko dizkogu adibidez argitxo batzuk polito usteko, hemen sarreran eta bar, hor, plof, eta horren itxiko dugu atea, itxita. Eta orain, adibidez, irikiko dugu, bale, kanpora guaz. Ematen diogu, irikitzen da, eta gero gogoratu, hemendik itxi behar duzuela. Itxi behar dugu, igual restoneko, hemen. Hori da. Eta listo. Sartu nahi duzuenean, jarri, kendu, atea ireki. Nesaria una, atea itxi. Eta hau da dena, hau da gaurko tutor restona. Espero duzuen gustoko izatea, gustoko izan baduzu, izan behar duzu, eta besterik gabe, hurrengor arte lagunok, agur!